Bueno talde, hemen uzten dizue lehenengo unitatearen laburpena. Bideo baten bitartez. Unitatea 1.000 arteko zenbakiak izango da. Lehenik eta behin, nola irakurtzen dira zenbakiak? Lehenengo gauza egin behar duguna puntutxua jartzea da, horretarako batekoetatik hasita 3 pauso ematen ditugu eta puntua jartzen dugu. Hortik aurrera, puntuaren aurrean dauzkagun bi zenbaki, 3 edo 1 irakurtzen da. Kasu honetan, 45.000tik hasiko da. Gogoratu eta hitza, hitz magikoa, beti agertu behar dela, kasuaren arabera, hori bai. Eta beti agertuko da 1000 eta gero. Lehenengo kasuan, 45.600 eta 78. Bigarren kasuan, ze gertatzen da eunekorik ez dugunez, eta jartzen dugula hor, eunekoetan. Horregatik, 45.000 eta 78 izango da. Hirugarren kasuan, ez daukagu ez hamarrekorik, ez batekorik. Beraz, 600aren aurrean jarri behar dugu. 45.000 eta 600. Azkenengo kasua, ez daukagu ez eunekorik, ez hamarrekorik. Ez dago arazorik, irakurtzen dugu dagoen moduan, eta batekoen aurrean. 45.000 eta 8. Orain, nola deskonposatu ditzakegu zenbakiak? Hau oso ondo dakizue, eta garrantzitsuena hemen jakitea zera da. Zeroak noiz jarri behar ditugun eta noiz ez. Noiz jarri behar ditugu? Txartelekin gaudenean, ikusten duzuenez, 10.000koa atzean ditu beste 4 zero, 1000koa 3 zero, eunekoa 2 zero, 1000koa 0 bat eta batekoak ez dauka. Beraz, kasu horietan beti jarri behar ditugu, batuketa daukagunean. Hor daukagu zenbaki bat, 25.600 eta 12, orduan, joan behar gara deskonposatzen, atalez atal. 10.000koetatik hasiko gara, beraz izango litzateke 20.000, gero 1000koak 5.000, gero eunekoak 600, 1000koak 10 eta azkena 2. Beste moduan egingo bagenu, zuek askotan egiten duzuen bezala, jartzen duzuela 2, 5, 6, 1 eta 2, zuek hori, batuketa hori, egin ostean konturatuko zarete emaitza ez dela hor dagoen zenbakia. Noiz ez ditugu jarri behar, posizioen hitzak agertzen direnean. Posizioak esan nahi du taldea, talde kopurua, txamponak, zenbat txampon ditugu 10.000koak? 4, ba 4. Zenbat txampon ditugu 1000koak? 2, ba 2. Horrela guztiekin. Ados, hemen horrela ez dira zeroa jartzen. Hori bai, gogoratu beti errespetatu behar dugula edozein posizioa. Baldin eta ez badago, zeroa jartzen dugu. Kasu honetan, falta zaigu 1000koa. Ba 1000koen posizioan zero jartzen dut eta listo. Beste kasu bat. Hemen falta zaiguna eunekoa da, ba eunekoen posizioan zeroa jartzen dugu. Ezin dut utzi, zergaitik? Zeroa ez badut jartzen, zenbakia ez litzateke izango 59.000, izango litzateke 5.900 eta 25, hau kenduta bai. Beste kasu bat, 10koak falta badira, zeroa jartzen dugu. Eta batekoa jartzen faltan baditugu, gauza bera. Gogoratu, rotulgien edo margoen jolasa, beti jolasten ari gara, 5 kolorekin. Ditzakegu zenbakiak ikasiko dugu jakiteko norden handiagoa eta norden txikiagoa. Horretarako pausu batzuk daude. Lehenengo, beti konparatu behar ditugu, posizio berdinean dauden zenbakiak. Hau da, lehenengo begiratu behar dut, zenbaki baten 10.000koa eta gero 10.000koa. Gero 1000koa, horrela guztiak. Hori bai, oso garrantzitsua da, posizio handienetik hasi behar garela, batekoetara iritsi arte, hau da, txikienera iritsi arte. Zer gerta daiteke posizio berdinean zenbaki berdin bat egotea? 10.000koan adibidez egotea 5 eta beste 10.000koan bebai 5. Ba egin behar duguna da eskuin aldera apurka joan eta ikusi ea non dagoen zenbaki desberdin bat. Orain ikusiko ditugu adibideren batzuk. Kasu honetan,
Hasiko gara 10.000koa aztertuz, bi zenbaki hauek konparatu behar ditugu eta jakinea zein den handiagoa eta zein txikiagoa. 10.000koan 5 dago eta bestean bebai 5, beraz pasatzen naiz hurrengora, hau da, 1000koetara. 9 eta 9, zelako sorte txarra, berdina dira, aurrera goaz. 7 100koan eta bestean 7 100koan, beste salto bat eman behar dugu, orain bagoaz 10koetara. Kasu honetan 2 daukagu eta bestean 5, orain bai, konparatu dezakegu. Zein da handiagoa? 5, krokodiloaren ahoa irekita eskuin aldera. Zenbaki hauekin oso erreza da lan egitea, baina gerta daiteke zenbakiak ez izatea errezak. Horretarako hemen dauzkagu gauza batzuk, gogoratzeko. 10.000koan aldaketa, 10.000an fijatuko naiz 1000, 1000koan 100, 100koan 10, 10koan eta 1, 1koan. Hau gertatzen da adibidez batuketak egiten ditugunean. Ez daki zer zenbaki, kasu honetan, gehi 1000. Zein da aldatuko dena suposatzen da 1000koa, baina badaude kasu berezi batzuk. 0 eta 9 aurkitzen dugunean, bai? 59.700 eta 59 gehi 1000. Suposatzen da aldatu beharko litzatekena dela 9, baina 9 eta gero ez daukagu zenbakirik. Beraz, zein da trikimailua? Fijatzea aurrean dagoen zenbakian, hau da 5. Inguratzen dugu horrela eta ikusten dugu edo irakurtzen dugu zenbaki hori. 59 eta gero zein dator? 60. Baia daukagu, gehi 1000 izango litzateke, 60.000. Beste kasu berezi batzuk. Fijatu zaitezte, 100koan orain 9 daukagu eta suposatzen da gehitu behar dugula 100. Gauza bera gertatzen zaigu. 9 eta gero ez daukagu zenbakirik, beraz, bagoaz 1000koetara, inguratuko bagenu, fijatuko zarete, 99 zenbakia izango genukela. Zein da 99 eta gero datorren zenbakia? 90. Hemen daukazue azalpena, 9 eta gero 10 dator. 8 gehi 1, 9 eta bere posizioan 0. Hau, konprobaketa hau egin genuen txanponekin, pentsatu txanponetan. Nik 9 txanpon ditut, gehitzen badut beste 100koko txanpon bat, lortzen ditut 10 100ko. Eta egiten dugu transformazioa, bai? 10 100ko zertan bihurtzen da? 1000ko batean, bale? Hau hemen daukagu, bai? Sartzen baditugu hemen, honelako 100ko 10 lortzen dugula txanpon hori bat, 1000ko bat. Hori da arrazoiketa, ados? Beste kasu bat. Beste kasu bat ez, kasu berdina. Trikimailua esan dizuedana. Hemen 9 baldin badugu, edo zein posizioan 9 baldin badugu, hartzen dugu hurrengo zenbakia eta irakurtzen dugu guztira zenbat den. Kasu honetan, esan dugun bezala, 99. Orduan, zein da hurrengoa? 90. Listo ka listo. Besteak ez dira mugitzen, hori bai. Orain ikusiko dugu kasu bat, gehi 10 egiten dugunean eta berriro ere topatzen badugu hor 9. 9 txanpon ditugu 10koak. Zer lortzen, gehitzen diogu beste bat, eta orduan lortzen ditugu 10 10ko. Zenbat dira 10 10ko? 100ko bat, ezta? Orduan 10koak desagertzen dira eta lortzen dut 100ko bat. Trikimailua erabilita, fijatu zaitezte, hemen daukagu 79, pasatzen naiz hurrengo zenbakira, 80. Hemen, beste kasu bat, baina orain, ken 10 egiten badugu, eta topatzen baldin badugu 0ren bat. Berdin da, gogoratu 10koan izatea, 100koan edo 10koan. Zer egiten dugu? Hartzen dugu hurrengo posizioko zenbakia, eta ikusten dugu batera. 70 baldin badut, kendu behar diot bat, zergatik ze kenketa da. Orduan, 70aren aurreko zenbakia, 79. Arrazoia berdina da. Guk kenketa bat egiten dugunean eta 0 daukagunean, laguntza eskatzen diogu aurrekoari. Eta orain, 100ko bat zertan bihurtzen dugu? 10koetan, ezta? Eta kentzen badiogu bat, gelditzen dira 9. Eta bihurtutako 100ko hori bat
desagertzen da, beraz 7tik pasatzen gara 6ra. Asko errazagoa gogoratzeko zera da. Aurreko zenbakia hartu, biribildu eta kendu baldin badugu, aurreko zenbakia da. Gehitu baldin bada, gehitzen dugu hurrengo zenbakia. Kasu berezia beti izango dira, 0ak eta 9 daukagunean. Orain, zenbakiak biribiltzea edo hurbiltzea. Sinbolo matematikoa hauxe da, berdinketaren antzekoa, olatuak. Eta honek zer esan nahi du, gutxi gora bera ze zenbaki den adieraztea. 3 hurbilketa ikasi ditugu, milakoetara, ehunekoetara eta 1000ekora. Hemen, lehenengo gauza fijatu behar garen gauza zera da. Milakoetara esaten badigu, fijatu behar gara milakoan, eta beti jarriko dugu zenbaki hori, hau da 2000, edo hurrengoa 3000. Zergaitik, zenbaki hau, zenbaki zerrenda batean aurkituko delako 2000 eta 3000aren artean, orain jakin barduko dugu, ea noren hurbilago dagoen, 2000tik edo 3000tik. Gauza bera ehunekoetan, fijatzen gara ehunekoetan, eta hemen oso garrantzitsua da, aurreko zenbaki hori jartzea. Jarri behar dugu dagoen moduan, eta gero ehunekoa kontuan hartuz, jartzen dizkiogu 0a, kasu honetan 300, edo hurrengoa dela 400. Eta zenbaki hau aurkituko da hauen artean. 10ekora hurbiltzea, gauza berdina. Fijatzen gara 10ekoan aurrekoak jartzen ditugu dauden moduan, eta 10ekora iristerakoan hartzen dugu hor dagoena, badela 50 eta hurrengoa, 60. Eta orain, nola jakin dezakegu, zeinen hurbilen dagoen 2000tik 3000tik, 2300 edo 2400, edo 2350 eta 2300 eta 60. Hemen, hodei hauetan daukagu trukoa. Gogoratu, 5 zenbakia eta 5 baino handiagoak direnean, gora egiten dugu zenbakia handia. Eta 5 baino txikiagoak direnean, behera. Bagoaz, adibideren bat ikustera. Kasu honetan, milakoetan fijatzen gara, nola dakigu 2000 edo 3000 den? Fijatzen gara, bere ondoan dagoen zenbakia. 3a denez, hau da, 5 baino txikiagoa denez, geratzen gara 2000ko zenbakiarekin, hurbilago dago 2000tik. Ehunekoen kasuan, fijatzen gara ehunekoan eta bere ondoan dagoen, hau da 10ekoan, 5. 5 badakizue kasu berezia dela, eta 5 naiz eta erdian egon, matematikoki, esan nahi du gora egin behar dugula. Beraz, kasu honetan, 2000 eta 400era hurbildu beharko genuke. Eta azkenengo kasua, 10ekoan, fijatzen gara 10ekoan, eta bere ondoan dagoen, hau da batekoa, 4 denez eta 4 5 baino txikiagoa denez, hartzen dugu zenbaki txikiena, hauze, 50. Orain ere, badaude kasu batzuk, oso berezia direnak. Eta hoe dira 9 zenbakia agertzen zaigunean. Kasu honetan, milakoetara, 1000 daukat 9, beraz, lehenengoa aterako duzue bikain, 9.000, baina zein da hurrengoa? 9 eta gero datorrena, 10 da, beraz, beste aukera da 10.000. Ehunekoetan 9 badugu, zer egiten dugu? Lehen aurretiaz, azaldu dizuedan trikimailoa hartzen dut aurrekoa, hau da 29, eta jartzen dut hurrengoa, 30. 10ekoen kasuan, gauza bera. 10ekoan 9 daukat, baina behitu gertatzen den, hartuko banu ehunekoan dagoen zenbakia bebai 9 da. Beraz, hartzen dut hurrengoa, milakoa, beraz, zenbaki daukat hemen? 2000 eta 999. Zein da hurrengo zenbakia? 3000. Eta orain hemendik aurrera, aukeratuko genuke zenbaki aproposa. Zein da zenbaki aproposa? Fijatu behar gara hurrengoan, hemen 3 baldin badaukagu, gogoratu 5 baino txikiagoa denez, geratzen gara 9.000. Kasu honetan, 5 daukagunez 10ekoetan, gora egin beharko genuke, beraz izango litzateke 3000. Eta azkenengo kasuan, 10ekoan,
Bere ondoan batekoetan lau daukagunez, 5 baino txikiagoa denez, geratuko ginateke txikiagoarekin, 2990. Zertarako biribildu ditzakegu zenbakiak? Iritzira kalkulatzeko, adibidez, zenbat kilometro egin ditzakegun, zenbat diru kostatuko zaigun zeo zer, gutxi gora bera. Batuketak aurkitu ditzakegu, kenketak ere bai. Adibidez, hartu dudan adibidea da, Sodupetik Warner Parkera joan etorria. Zenbat kilometro daude? Joateko daude 438, eta etortzeko berdinak, 438. Nik jakin nahi dut gutxi gora bera zenbat kilometro egingo ditudan. Beraz, 100etara hurbiltzen ditut, eta kasu berdina, fijatzen naiz 10ekoan. 3 denez, 400 izango litzateke eta ez 500, bi kasuetan. Gero, kasu honetan joan eta etorri egin nahi dudanez, batuketa da. 4 gehi 4 8, gutxi gora bera, Sodupetik Warnerera 800 kilometro egongo lirateke joan eta etorri. Beste kasu bat, imagina ezazue, zehozer erostera joaten zaretela, eta gutxi gora bera zenbat kostatuko zaizuen kalkulatu nahi duzuela. Gauza bera, kasu honetan kamiseta baten prezio hartu dut, 54 euro, eta praka bat, 39. 100ekorik ez dagoenez, 10ekotara kalkulatzen dut. 54. Batekoetan fijatzen naiz, eta 5 baino txikiagoa denez, jartzen dut 50, eta ez 60. Praken kasua 39 daukat, bi aukerak izango lirateke 30 edo 40. Batekoetan 9 daukadanez, egin behar dut gora, hau da 40. Batuketa egin ostean, 5 gehi 4, 9. Nire erosketak kostatuko lirateke 90 euro. Kenketak gauza bera, egingo genuke gauza bera, baina hemen batu beharrean, kendu. Beste kasu bat, bi zenbaki dauzkagunean, baina batak 100ekoak izan da eta besteak ez, beti hartu behar dugu kontuan, biak daukaten zenbaki bat. Zein da? 10ekoa. Hurbilketa egiten dugu 10ekoetara, gogoratu lehenengo zenbaki, hau da 100ekoa uzten dugula dagoen moduan, eta gero fijatzen garela batekoetan jakiteko 50 edo 60 dela. Kasu honetan 50, lau zenbakia daukagulako. 39aren kasuan lehen ikusi dugu 40. Orain gogoratu, bat hori uzten dugu dagoen moduan, eta 10ekoak gehitzen ditugu, 5 gehi 4, 9. Gutxi gora bera, hau egingo genuke, eta kenketak esan dugun bezala. Modu berdinean, batu beharrean kenduko genuke. Besterik gabe, 2. unitatera arte.